txikituak sustatzen horretan arituko gara lehendabiziko orduan eta ikusiko duzue ze txapeldun handiak izango ditugun hemen gurekin. Gonbidatu zieten, baian nahi nuen baiekin hasi, entrenatzaile bezala, eta inoiz pentsatu gabeko mundu bat izango litzakena, iriki zitzaidan aukera. Eta jun izan ezautzea taldea, jun izan ezautzea dinamika, eta izugarri gustatu zitzaidan da holaxe hasi nintzen. Hala ere, kasualitatea eretzen izan, zezuk masterra eta gradua amaierako lana eta honekin lotuta egin zenituen, ezta? Horra hasi nintzen kirol egokituko munduan pausoak ematen eta gustatu zitzaidan asko. Orduan gradua amaierako lanare kirol egokituan inguruan inun, masterra ikerketako ere bai lana horren inguruan inun, da gero nire ikerketa tesia ere bai kirol egokituko gaia lotuta inun. Nik esango nuke kirol egokituko kasuan jarduera fisiko bat itea edo kirol bat itea talde baten ematen dizuna dela talde izaera baten parte sentitzea. Eta, hori azpimarratuko nuke. Hor, bazeon araudi bat atea zena, intzen ezakela kirola zure herrian edo albokoan, eta, karo, kirol egokituko kasuan, ez daukagu aukera denok gure herrian iteko edo aldamenekoan. Eta nork hartu dezake parte, txapelketan? Guk bereiz ditugu bi kategoria. Momentuz, bi kategoria. Eta da, adimen urritasunekoen kategoria, eta hor dauzkagu multzoak sortuta bakoitzak ditun gaitasunen arabera. Gure helburua da parte hartu nahi duen guztiek parte hartzeko aukera izatea. Orduan, behaien bakoitzan gaitasunen arabera kokatzen da multzo baten edo beste baten. Orduan dauzkagu bikotekako txapelketa honetan bi multzo, bat multzo urdina eta bestea multzo gorria. Ez genitun deitu nahi lehenengo multzoa edo bigarrena, kolorez nahi genitun izendatu. Hoi, batetik. Eta bestetik, barkatuta parte hartu zezaketen emakumezkoak eta gizonezkoak. Elkarrekin. Elkarrekin, irekia dakagu. Emakumeak gizonen aurka eta alderantziz. Bai. Ez daukagu hainbeste jende, tamalez, ez daudelako, bereizteko emakume eta gizon. Eta zalantza sortzeit, ia bereiztuko genituken edo ez. Eta orduan momentuz, bi arrazoi horiengatik ez daukagulako argi bereiztu edo ez, eta ez daukagulako jende gehiago batea jokatze dugu.